Ezaguntzarrak dira Madrilgo Club de Campo eta Reala. Azken urteetan madrildarrak nagusitu izan dira bien artekoetan, besteak beste epaileen erabaki ziztrinen batek Donostiarrei kalte eginda. Aurten, liga erregularrean enburu amaituta, itxaropena badute Donostiarrek, eta hori, final aurrekoan ez dutela nahi bezain ondo jokatu. Finaleko lehenengo partidua Madrilen jokatuko den bakarra ongi hasi zen gainera Realarentzat. Estefania Correak esartutako golarekin aurre hartu baitzuten Realeko neskek, eta madrildarrek bana berdindu arren ere, berriro gora egin zuten eta bi eta batekoa sartu zuen Poli Guajardok. Bueno, ba, final oso berdintxua izan da, ba, final guztiak bezala ba, genekin ba, partida oso itxia izango zela, eta hala izan da, ez? Bi aldiz jarri dira aurretikan markagailuan, eta bigarren gola ostean, ba, kostatu zaigu pixka bat ba, jokoa mantentzea, baina gero berriz finalean ba, lortu dugu, ez? Bola mantentzea, denborarekin jolastea, eta bi minutu terdi faltan, ba, bola bat galdu dugu goian, eta beraien irtera batean, ba, ez da gai izan bola bat gelditzeko, suerte txarreko jokaldi bat izan da, eta banan bat aurka gelditu da jokalari bat atezainarekin, ez, eta hor sartu zaigu gola. Maia eta eskarmentu handia dute Club de Campoko jokalariek eta hori baliatu zuten, azken unean partidua berdintzeko, luzapenean utxean amaitu eta partidua penaltietara eramateko. Hor ere, madrildarrek trebetasun handiago erakutsi zuten. Azkenean beti esaten dugun bezala, ez? Loteria pixkat bada eta egia da ba, lehengo aldia dela, ez? Xutautak iten diala eta agian ba, berai jokalari batzu dauzkate, ba, igual maila internazionali gehiago ibili diala eta gehiagotan egin dituzela eta gure lehengo aldia izan da eta atezainak bat gelditu du eta ondo aguantatu ditu, baina beraieko sondo bota dituzte eta guk pare batean kale egin dugu eta horrela bukatu da, ez? Emozioa azken unera arte izan zen, baina madrildarrek bostetik lau penalti sartu zituzten, eta donostiarrek bi besterik ez. Etxean irauli beharko du finala Realak, hirugarren eta azken partida behartzeko, ezinbestekoa du larun batean garaipena lortzea.